Aurreko larun batean ingenuen Bilabonan bigarren eskuko azoka, batez ere mugikortasunarekin lotutakoa, txirrindulak, patinak, pixka mugikortasunarekin lotutako gauzen bigarren eskuko azoka. Eta gero Zitzurkilen ospatu zen, egin zen tailer bat, mekanika txirrindulak eta konpontzekoa edo puntuan jartzekoa. Eta jinkanatxo bat ere ibiltzeko txirrindulekin. Eta gaurko eguna pixkat kotxerik gabeko eguna edo ospatzen dugu gaur, eta batez ere eskolako aurrekin eta hemen jokoak eta. Ikusten da gutxinaka eskualde mailan eta batez ere Baiarako herri handienetan bizikletaren erabilera pixkanaka handitzen dijoala eta hori garrantzitsua da. Bestalde ere, gaurko eguna nolabait ere, Andreak esan duen bezala da pixka bat errebindikatzeko errepideak eta kotxeentzako gordeta dauden guneak nolabait ere oinezkoentzako izango balira, denok askoz toki gehiago izango genuke gure jokuak eta kalea erabiltzeko nolabait esateko, eta aldi berean askoz kutsadura gutxiago sortuko genuke gure herrik askoetan. Goizeko 10:00 hasi dira hemen jokoak, 5 txoko daude, eta horrez gain adunako eskolatik etorri dira honaino bizikletan, eta 12 arte egongo dira hemen. Pixkanaka ari da jendea aldatzen, baina Aizondo Baiara honetan, gehiengoak zer nahiago du? Kotxea, bizikleta, nola mugitzen da? Egia esan, ohitura dira, eta oraindik egia da, badaudela herri batzuk daukaten izaerangatik eta ezaugarriengatik batzutan ez dutela besterik, ez? Kotxe hartu beharra agian herrian ez daudelako behar dituzten zerbitzuak. Baina, poliki nik uste antolatzen dugunetik, jendea poliki ari dela sensibilizatzen eta eskoletan dagoela etorkizuna, ez? Nire ustez, bai. Ikasle asko, nondik bildu zarete, nongo ikasleak? Zubimuxu ikastola, Lemin, Zizurkil eta Ardunako. Inde ulenengo hitzak gorputzakin, letra eta ero hitz asmatu. Gero indeu hemen borobil baten ustaiakin taula jolasak, eta gero horberan gauzatekin nola baloiak eta gero beraz Zaiak? Ez, divertigarri.